Kaixo, arratsaldeon. Bueno, beitu, grabaketa honetan egingo dudana da saiatu, ezagutzen dugun patata kiloa eta prezioen arteko funtzio hau edo funtzioen malda aldatu. Eta gero, hau eginda gero, saiatuko naiz applet berria beste web orri batean tartekatzen. Bai? Bueno, hemen daukagu hasierako appleta. Bati ematen badio eta gero return, ikusten duzue beste puntu gorri jau, nahi du esan, kilo batek, 30 zentimo balio duela, ezta? Bi jartzen badet, 0,6, eta egin dezaket baitare, mantenduz, palpadorearen gainean. Bueno, jungo naiz inicio. Oazen pixka bat astartzean nola dago hau eginda. Softwaren eskubiko botoiari ematen badiot, asaltzen zait hemen kuadratxo bat, eta hemen config. Config handiot, eta asaltzen zait hau. Grafiko sontara etortzen bagea. Hemen ikusten duzu puntu kortxetea b, zati bi. Ematen diot behin, eta hemen jartzen zait. Hau da puntua definitzeko. Hemen, ikusten duzue, hemen dago eskala bat, X ardatzean eta Y ardatzean beste bat. Ze puntuak adierazten dira? Hemen adierazten diren puntuak dute X bat, B eta Y bat. Eta Y da hain zuzen erdila. Horregatik, bati ematen diogunean, asaltzen zaigu erdila. Baina, erdila eskala berdi honetan ez da 0,5, baizik eta 0,6-ren erdila, 0,3. Horregatik puntua agertzen zitzaigun hor. Gauzak errexak egiteko, konsideratuko dugu patata kilo baten prezioa 60 zentimo direla. Orduan, bati emandakoan asaldu behar zitzaidan puntua hortxe. Orduan, distantzi jau eta distantzi jau berdinak izan beharko lirateke. Horretarako bakarrik jartzen dut B puntua. Hau da, abstisa eta ordenatuak berdinak dira. Aplikatzen dut, utziko dut erderaz dagoen bezala, aplikatu eta minimizatzen dut hau eta konprobatengo dut. Bat eta return, ikusten duzue, ondo dagoela. Kilo batek balitio dula 60 zentimo. 3. Ondo dago, ezta? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Gertatzen dena da, 3 hau da 1,8 euro. Mantentzen behar pulsadorea zapalduta, ikus dezakezue. Behintzat malda aldatzea lortu dugu. Orain, egingo duguna da, applet hau kopiatu eta txertatu web orri batean. Oso sinplea da. Ateratzen dut berriz aurreko gure lan eremua, eta hemen kodigoen gainean klikatzen dut, eta asaltzen zait hau da eszenaren kodea, HTML kodea. Ikusten duzu dagoela dena aukeratuta, dena hartuta, Ctrl-C egingoet, ez dezu ikusiko, baina Ctrl-C egingoet, horretarako, hori dela eta hemen dagoen guztia portapapilesea pasatzen da. Isten dut, eta orain front page iriki beharko nuen. Nik hemen irikita daukat, beran daukat, hau da horri berri bat, eta kodea, front page hortan kodea aktibatzen behizue, ikusiko dezue hemen body eta body. Jartzen dut kursorea bi body horien artean, eta egiten dut Ctrl-V, horrela portapapelesean zegoena itxasten da. Orain gorde ingoet,
archivo, eta guardar como. Bueno, gordeko dut, nire ordenagailuaren toki batian, bueno, matrizea izeneko karpetan, eta deituko diot, B, adibidez. Gordetzen dut. Bueno, ateratzen naiz hemendikan, eta orain baieztatuko dugu B web horrek badula apleta. Bueno, juten naiz ekipora, hemen dago, nari xabarri ingo ez, eta ni badakit nun dago. Bueno, ikusten duzu hemen B izeneko web horretia, hau da guk sortu berri duguna. Klikatzen dut eta, bueno, ikusten duzu hemen web horri hontan guk sortutako apleta. Bai? Bueno, gero hartan izan.